Egunon, gaur apirilak 4, Edurne Eginorekin elkarrizketa izanen dugu, bera batzarreko kidea da, baina lehenik betiko edukiak berpasatzera pasatuko gara. Az gaitezen efemerideekin, zer gertatu zen apirilaren 4ean beste urteetan. Apirilaren 4a zen ere, 1881. Sir Francis Drake itsaslapur esploratzaile, esklabu mertakari eta politikari ingelesak lurrari bira eman zion. Lortu zuen lehenengo ingelesa izan zen, Elkano baino 60 urte beranduago. 1917ko apirilaren 4ean ere, Errusian, Petrogradon, Vladimir Leninek apirileko tesiak zabaldu zituen. Urte batzuk beranduago, baina egun berean, 1930an, André Michelin frantses industrialaria eta Eduard Michelin anaia hil zen. Eduard pneumatikoen asmatzailetako bat izan zen. Andrek Guy Michelin sortu zen 1900ean, 57 horritan Frantziako mapa eskainiz. Azkenik, 2009ko apirilaren 4ean, sarrera salmenta penagarri baten ondoren, AC/DC bandak izugarrizko emanaldia egin zuen Barakaldoko Beken. Zuetako norbait bertan egon zen? Pasa gaitezen gaurko lerroburuak ikustera. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur apirilaren 4a da astelena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko hiriburua zeharkatu zuen korrikak larun batean. Erregaiaren obaria aurreratzeko eskaera inprimakia argitaratu da. Nafarroko Ospital Unibertsitariak eta Navarra Biomedek autismoaren oinarri genetikoen ulermenean aurrera egiteko ikerketa nazional batean parte hartuko dute. Trafikoa Nafarrora transferitzea beste atzerapen bat izan du eta 5 iraila da 2 urtean. Komiruñak zabalguneko merkatua berritzeko bigarren fasea lizitatu du, klimatizazio eta elektrizitate hartunak hobetuko dituena. 7. persona bat deklaratzera deitu dute Aroztegiaren obra gelditzeko protestetan parte hartzagatik. Erdizeko proiektua udalez gaindiko plan gisa tramitatu nahi izatea gaitzetsi du Baztango batzar nagusiak. Baztanek 11.560 hektarea komunal banatzen ahalko ditu 2022an. Jende guztiarentzako ingurumen apirila Iruñako udalaren udaberriko iraunkortasuna eskolaren proposamenak. Berriozarko udalak Franziska Setuain bekaren deialdi egin du bere historia ikertzeko. Konfinamentuak nola aldatu gaituen adierazten duen ikuspegi artistikoa, siluetak erakusketaren bidez Inigo Labaienen proposamena Ziudadelako bolborategian. Agendan zer dagoen ikusiko dugu orain. Gaur 7etan Suatxa izeneko olerki eta musika errezitaldia izanen da Nafarroako liburutegi nagusian, Iruñean. Miren Agur Meaberekin izanen da topaketa. Gaur ere, arratsaldeko 7etan, Iruñako Mediku Eskolan solasaldia izanen da Maixa Belasa eta Antonio Duplaren artean, kultura, memoria eta elkarbizitza zikloaren bueltan. Ziklori ahal dugu Podemos, Batzarre eta Nafarroako Ezker Batuak antolatu dute. Bihar, apirilak 5, arratsaldeko 7:30, Cibibox Kondestablen proiekzio audiovisuala izanen dugu, Euskal literaturaren historia sobrenatural bat izenpean. Irriziklo 2022, Nafarroako Antzerki Eskolan izango da apirilaren 6 arte. Apirilaren 6 horretan, lehendakari gaia antzerkia izanen da Iker Galartza eta Zuaitz Gurrutxaga aktore ezagunen eskutik. Apirilaren 8an, ostiralean, Kerobia taldeak joko du Zentral Cafe Antzokian, Iruñean. Hilak izeneko album honekin Kerobia itzuli da. 8 abestiren bidez, etorkizun baten bila lurretik irten ziren misioetako tripulazioen historia kontatzen du taldeak. Kerobia estiloko lan honek ez du inor axolagabe utzi nahi.
letren gordintasun edo samurtasunagatik, bere musikaren soinu urratzaile edo harmonikoengatik. Edozein plataformako serie bat izan daitekeen diskoa. Apirilaren 8an ere, Arangurenen Magia, Aroa eta Mirariak, Asier Kideman eskutik izanen da. Esperimentu benetan magiko honetan, publikoak mirari txikiak bizitzeko aukera izango du Asier Kidemanen eskutik. Umoreak eta soinu banda zaindu batek inguratuta, botere handiak dituen aro bat, ardi jostalariak, baita magia egiten duten pelutxe bat ere. Apirilaren 9an, larunbatean, Gatiburen kontzertua 6:30 Iruñeko Kafe Zentral antzokian. Eta azkenik, Nafarroako Antzerki Eskolak Zit-Zat obraren aurkezpena hartuko du. 2021 urteko aurrentzako antzerki testuen lehiaketako irabazlea. Emanaldia apirilaren 9an izango da, 6etan. Egilea Pablo Barrio, zuzendaria berriz Xavier Artieda. Lan fisikoa, testuala eta hizkuntza ugari nahasten dituen eszena proposamen komiko dibertigarri eta originala. Non antzezleak antzerki maskarak eskaintzen duen adierazkortasuna baliatzen, pertsonaien sorkuntzarako eta baita argiz eta musikaz eszenatokien gainetik eginen dute. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. 475 esnetarako behi azienden aztegiak itxi egin dira azken 20 urteetan. Horixe da lerroburu nagusiaren bidez adierazi dutena. Berria azalduz, gaur egun Nafarroan soilik 130 esplotazio daudela abian jarri dute. Baina 18 esplotazio 1250 behi baina gehiagorekin aurkitu dira, legediak dioena gaindituz. Horretaz gain, esnearen ekoizpena 140 hazi da, elikadurari eta efizientziari esker. Argazki nagusian berriz, Altuna eta Matija ageri dira, atzo irabazitako garai ikurrekin, eskuan. Pareja de ases izenburua jarri diote gaztelerazko hitz jokoa eginez. Azpian berriz, Altuna Hirujarrenak eta Matijak laso eta imazi tituloa irabazi diote, 22 eta 20 bukatu zen partida emozionante batean. Azpiko argazki txiekiagoan ere kirolak. Osasunak beste gol zaparrada jaso du etxetik kanpo. Bertze lerroburu txikiago batean, Ebroko Konfederazio Hidrografikoak Iruñerria urpean uzten duten errekei jaramon egin ez diela adierazten da. Izan ere, 2011tik 18.156 euro baino ez ditu gastatu ibaian, Ultzama eta Arga garbitzeko. Diario de Navarrara pasako gara orain. Lerroburu nagusian, Nafarroako funtzionarioen herenak baino gutxiagok egin ahal izango dute telelana. Baztertutakoen artean, osasun langileak, poliziak, irakasleak, suhiltzaileak eta zaintzaileak. Argazki nagusian, kasu honetan ere Julen Martija eta Jokin Altuna ageri zaizkigu, eta final dizdiratsua dio deskribapenak. Bertze lerroburu batean, Ukrainiako gatazka hartu dute hizpide. Butxako Errusiar sarraskiak eragindako haserrea jartzen du. Nazioarteko ikara, Kiebetik iparraldera dagoen hirian aurkitutako basakeriengatik. Beste argazki txiki batean, Ana Beltran, Nafarroako PPko presidentea ageri da, honako adierazpenak eginez. Babestuta sentitzen naiz, Delburgok mendekuz kritikatzen nau. Goazen gara egunkariarekin. Lerroburu nagusian, Butxa, hirian gerra krimenez akusatu dute Errusia, ukatu egiten dituenak. Butxako tropak erretiratu ondoren, dozenaka gorpu aurkitu dituzte. Argazkian ere Altuna eta Matija besarkatuak. Partida iraulita Altuna eta Matija dira txapeldunak. Martxelo Diazen artikulu bat ere ageri da, honako izenburuarekin. Herriberan ere euskara solasean ikasten da. Eta erreportai bat ere, Estatu Batuak gasa saltzen duten bitartean, Europak zure Estatu Batuak gasa saltzen duen bitartean, Europak zure
barkatu. Estatu Batuek gasa saltzen duten bitartean, Europak zure pribazitatea saltzen du. Azkeneko lerroburuan honako berria azpimarratu dute. Estatu Batuetan Amazonen lehen sindikatua lortzen dute. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Berri nagusian, Mikel Irujo ekonomia eta garapen ekonomikoko kontseilaria ageri da eta bere hitzak agertzen dira. Erregai fosilen alternatibak sustatzen ari gara. Osasunaren jokoak jaitsiera erosoa ekideteko ematen du, baina ez ordea kontinenteko txapelketerako sailkatzeko lehia. Hori beste behin ere agerian geratu zaio Benito Villamarin futbol zelaian. Europarako borrokan, buru belarri dabilen talde batek beste behin ere jipoia eman baitzion Osasunari. Azkenik, larun batean, Iruñatik pasa zen korrikaren berri eman dute. Iruñ herria euskaltzalez bete du korrikak. Jendez betetako eguna izan zen, korrikalari euskaldun andana batekin. Egun pozgarria, baina hotza etzen falta izan. Movistarrek pertsonen bizitza hobetu nahi du. Izan ere, orain, gigabaterainoko zuntza, datu infinituak, eta Movistar gehi futbola izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzakezu opari gisa. Hori guztia 125% deskontuarekin, 4 hilabetez fusion selekzionera pasatzen bazara. Pasa Movistarrera eta ikusi nola bizitza den apur bat hobea. Ikus dezagun orain eguraldia. Gaur astelena, giro hotzak jarraipena izango du. Naiz temperatura maksimoak apur bat igoko diren. Goizean oraindik hodei batzuk agertuko dira mendebaldean eta bertan goizean goiz eta han hemenka prezipitazio apur bat egin dezake. Ekialdean aldiz, goizean goiz barnealdeko leku gehienetan izotza egingo du eta zerua garbi egongo da ordu askotan. Hala ere, kostaldetik hurbil eta Pirinioetan tarteka hodeitsu egongo da. Mendebaldean arratsaldean giro eguzkitsua nagusituko da. Gauean berriro ere barnealdean izotza egingo du. Ipar ekialdeko haizea nagusituko da. Asteartean giro eguzkitsua nagusituko da eta temperatura maksimoek gora egingo dute. Arratsaldean ipar ekialdeko haizea ibiliko da eta balio altuenak bizpahiru gradu igoko dira. Goizean goiz, barnealdean izotza egingo du eta lainoa agertuko da. Gero, eguneko ordu askotan, eguzkia izango da protagonista. Hala ere, arratsalde gau partean, hegoaldetik erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira. Eta gaur goizean erran bezala Edurne Eginorekin gaude. Egun on, Edurne? Kaixo, egun on. Bera batzarreko kidea da, eta batzarrek ahal dugu Podemosek eta Nafarroako Ezker Batuak antolatu dituzte kolokio batzuk, solasaldi batzuk, kultura, memoria eta elkarbizitza izenburu horrenpean, eta horreta solasteko hain zuzen ere Edurnekin erran bezala gaude. Beraz, Edurne, hain zuzen ere hortaz galdetuko dizut, zer da antolatu duzuena, ze asmorekin, konta iguzu hortaz. Bai, lehenbizikoa izango da apirilak 4ean, arratsaldean, medikuen elkargoan, Iruñan, eta Maixabel Lasa ekarriko dugu Antonio Duplarekin elkarrizketa bat egiteko bien artean, solasaldi bat, eta, nik uste dut, horazio denok ezagutzen dugula Maixabel Lasa nor den, Juan Mari Jauregiren alarguna eta Kildakoa 2000 urtean, eta berak inspiratu duen, bere bizitzaren ekintza batzutan inspiratu den pelikula ere hor dugu, Maixabel, Itziar Bollainek eginda, eta, nik uste dut oso pertsona eredugarria sortatu dela Maixabel gure artean, ezta? Guk landu behar ditugun gauz askoren inguruan, bera eredugarria dela iruditu zaigu, eta berarekin solasaldiak nahiko
zer esateko, zer pentsatzeko eta zer egiteko emango digula. Eta bertzea erranduzu ere Antonio Dupla izanen dela, elkarrizketatuaren, bertze erdia. Nor da Antonio Dupla? Bera, historialaria da, UPV-en klaseak ematen ditu, irakaslea, eta gogoan taldean ere parte hartzen du, eta nik uste dut solasaldian hitz egingo diren arlo askotako aditua dela ere Antonio Dupla, ez da? Beraz, elkarrizketa printzipioz emankorra izanen da, interesgarria. Kasu batean, ikuspuntu adituago bat, beste batean ikuspuntu baita ere aditua, baino ere gorpuzten den ikuspuntu bat, beraz, interesgarria alde horretatik, ez da, Edurne? Bai, nik uste bi pertsona hauek erreflexio handiak egin dituztela, guk gizartean oraindikan guztiz konpondu gabe ditugun arlo askotan, biolentziari buruz, violentzia politikan zer eragin daukan edo ez, etaren violentziak eta baita beste violentzia batzuk ere, poliziak eragindakoak edo galek eragindakoak landu dituzte asko bi pertsona hauek, eta ikuste horri buruz, gero gauza asko dituztela esateko, ez? Barkamenaren inguruan, zer da barkamena edo zer ez da. Nik uste dut Maixabelek pelikulan agertzen den bezala lehenbizikoetakoa izan zen, Nanklareseko espetxean nola topaketak egin ziren, biktimak eta biktimarioen artekoak, kasuan biktimarioak Ibon Etxefarretak eskatutako topaketa izan zen, eta nik uste dut berak oso ongi esplikatzen duela zer suposatu zitzaion berari horrek, eta zer gertatzen da inguru hortan, zer gertatzen zaion biktimari eta zer biktimarioari ere, eta, beste bide batzuk badaude, baina nik uste dut hori oso eredugarria dela, alderantziz beste batzuk gorrotoan bizitzeko aukera hartu duten bezala, berak hori pasatu nahi izan du beste aldera, eta, elkar bizitza, elkarren ondoan bizi gara gaur egun, 10 urte pasa dira eta bukatu zenetik, baina elkar ondoan bizitzetik, elkar bizitza benetakoa eta adierazgarri hori berak oso ongi esplikatzen du eta oso ongi ematen du, ezta. Beraz, erraten aldugu Maixabel dela, elkar bizitzarako eta erreparaziorako borondatearen, nolabaiteko pertsonifikazio bat, eredu bat erranduguna, hain zuzen ere. Edurne, Maixabel kasu bakarretakoa izango da, pentsatzen dut, gatazka honetan olako borondatea erakutsi duena. Normalki erresago da, bakoitzak bere relatoa hartzea eta bere relatoan ezkutatzea. Badira beste batzuk, esango nuke Iñaki García Arrizabalaga, adibidez ezagutzen dudana eta egin duena bide bera ere, ez? Badira gehiago, eta hor pena da, eta nik uste dut galdera bat garrantzizkoa izango dela arratsaldean egingo dioguna dela, zergaitikan hain pertsona gutxik parte hartu zuten topaketa horietan, zergaitikan hain denbora gutxian egin zen halako esperientzia, zergaitikan bukatu zen berehala 2011an PP Rajoy gobernure itxizenean bukatu ziren topaketa hauek, eta, zer gertatu den hor, edo ez, noren interes gaiago izango diren edo ez, eta zenbat gauza dauden ere, hainbat jendeen artean, bai alde batekoak eta bai bestekoak, oraindik konpondu gabe, ez, hitz egin gabe, eta azaltzea hori, eta benetan hitz egitea norberak ze jarrera izan duen violentziaren aurrean, eta violentzia bukatuta, eta, lehen pertsonan bizi izan dutenak ere, ez, preso urte askotan egon diren pertsonen artean, eta baita haien agintarien artean, bizimodu lasaiago bat izan duten artean, eta herri txikietan ere zer gertatzen ari da, hirietan igual erresago da gauza horiek guztien lehen pertsonan bizi gabe egunero, baina herri txikietan ere hainbat gauza daude hor, oraindikan zatituta eta mugak oso garbi ikusten direnak, eta nola gainditu hori guztia, ez da? Lan egin behar dugun denen artean hori gainditzeko. Edurne, aipatu duzu 2011 nolabait ere, saiatu zela
ez dakit, kontua ixten, edo ematen itxiera bat zauriak, itxi gabe, erreparatu gabe, edo zein kasutan, zergatik orain? Zergatik proposatu duzue ziklo hau orain, badago arrazoirik, Nafarroan badira erran bezala oraindik itxigabeko zauriak, ez dela? Bai, nik uste dut pelikularen ateraldia oso garrantzi handikoa izan dela, ez? Beste puntu batzuk ere egon dira gure historian zehar oso hurbil, ez dakit, Patria novela adibidez, edo halako nik uste dut oihu handia duten gauza gertatu direla eta kasu honetan pelikulak oihu handia gertatu nahi izan du eta nik uste dut horrek bideak irekitzen dituela ere, ez? Bide baikorrak direlako eta bide sakonak, erreflexio sakona eskatzen dutela eta denei ere etzaie oso ongi iruditu izan pelikulak azaltzen duen bidea edo Maixabelek egin duen bidea, berea da, ez dakit oso pertsonala da, oso esango nuke oso autonomoa eta oso independientia da eroser gauzetaz, eta horrek ere oso baliogarri handia dauka guretzako, ez? Orduan, nik uste dut hor dagoela, ez? Beste galdera bada ere, ze suposatu dion berari pertsonalki edo bere inguruan pelikula honek, eta pelikula berak instrumento bezala erabilian dugun lan hori egiteko, ez? Beste gauzatko bezala, testigantzak eta egiten ari dira ikastetxetan adibidez, edo bai dira programa bat baino gehiago jende gazteei ez dutenak bizi izan eser memoria sortzeko beraiengan eta ezagutza sortzeko beraiengan, eta hori guztiak zer balio duen eta zer espero dugun etorkizuna baikorrago bat izateko, ezta? Herri bezala eta elkarbizitza, benetako elkarbizitza horretan bezala. Edurne, aprobetxatuko dut, gazteak aipatu dituzula, haun izan gaztei kontu guzti hauek egiten zaizkigu, ezagit urrunak edo pereza ematen digutenak, nola uste duzu erantzuten ari direla gazteak kontu honi? Uste duzu badagola sensibilidadea edo, pixkat paso egiten dugu kontu honetaz? Bai, nik uste oraindikan pausu gehiago eman behar direla, ez? Nik uste dut ezker abertzale inguruan adibidez badago oraindikan halako errelato heroiko bat, badakizu presoak kartzeletik ateratzen direnean edo etxeratzen direnean edo hurbiltzen direnean badagolako erlato heroiko bat, nik uste presoak beraiek gehienak ere ez dutenak bere barruan sentitzen eta nik uste horri buruz ere eta beste batzuk badira, ez dakitenak ezer, eta ez dutenak lehen pertsonan bizi, orduan Maixabelek esplikatzen dituen gauzak eta bere familian eta berak lehen pertsonan bizi izan duena entzutea zuzenean, beste askotan egiten ari gara oraindikan, duela 80 urte gertatu zena, gerra zibilean, eta oraindikan ere memoria hori egin behar dugu. Etaren hurbilagoa da, baina berdin da, beharrezkoa da benetan, memoria hori lortzea eta esatea eta kontatzea, ezta? Jakin dena edo sakontzen den gauzetan, askoze balore onagok ematen digu gure bizitza ere aurrerago hobeagoa izateko, ezta? Ahaztea, Edurne, ez da aukera on bat elkarbizitzarako? Barkatu? Ahaztea, ez? Ez da metodo on bat, ez? Bai, hori historialari guztiak esaten dute, hala ere, errepikatzen dugu historia berriro eta gatazkak eta violentziak hor ditugu, pentsa orain bertan, ez? Gerra hor bertan dugula, baina memoriak garrantzi handia dauka, pertsonalki bizi izan dunarentzat, nik uste dut, ez? Nola egin, hori ere Maixabelekin nik uste dut aztertuko dugula arratsaldean, nola egin alde batetik memoria finkatzeko eta kontatzeko eta bestaldetikan ere pertsonalki bakoitzak behar duena horria pasa esaten dugu, ez? Guazen bizitzarekin aurrera egin eta bi gauza horiek nola
tentuz landu eta nola gainditu, eta aurrera jo. Baina memoria gabe gauzak errepikatzera askoz erresago dela jende guztiak esaten du hori ere. Honetaz gain, aipatu dugu hau ziklo bat dela, leheno erranduzu, alde guztietako biktimak edo biktima guztiei nolabait ere kasu egin behar zaiela edo behar dela hori landu, eta hain zuzen ere, apirilaren 28an proposatu duzue bertze solasaldi bat, Mikel Zabaltzaren kasuaren harira, pentsatzen dut hau dela hain zuzen ere, Maixabelen espiritu hori jarraiki, ez? Hau da, alde guztiak, zati guztiak behar direla solasean jarri, ez dela? Bai, nik uste dut horren atzean dauden baloreak berdinak direla kasu batzuentzako eta besteentzako. Ez du balio ahastutzea, ez dira berdinak, norberan kasu bakoitzean ardura pertsonalak ezberdinak dira eta jende ezberdinari tokatzen zaie, baina erdian eta atzean dauden baloreak, memoriarena, rekonziliazioarena eta ardurarena ere, eta instituzioen ardura eta gizartearen ardurarenak hor daude, eta orduan egin beharra dago guztiekin. Ahastuak izan direlako guztiak ere, hainbat urteetan gure gizartean eta gure instituzioetan, ez da? Edo nola ere, pentsatzen dut, Edurne, zuek konturatuko zala etela gai sensiblea dela, jendeak, zer moduz erantzuten du, modu honetako iniziatibetara? Bai, nik uste dut oso ikusiko duzue, nik uste dut bete-bete egongo dela, gero YouTubetik ere bidaliko digu ahotsa eta posible izango da hor jarraitzea, eta nik uste dut gaur egun errestasun handia ditugula jarraitzeko gero eta balorazio bat egiteko zer nolakoa sortatu den eta zer nolako jendea hurbildu den eta zer nolako jarrera izan den eta harrera izan duen, ezta? Jende artean. Nik uste dut beharrezkoa dela eta, denak bezala, batzuk badira ez dutenak ezer jakin nahi eta ez dutenak hurbildu nahi ontara, eta beste batzuentzako begiak irekitzea eta bideak irekitzea ere balio du, ezta? Edurne, ziklo hau antolatu duzue batzarre Aldugu Podemos eta Nafarroako Ezker Batuak, bota duzue faltan bertze, eragileen apoioa, edo, izan da, zuen iniziatiba eta punto, erranen dugu. Bai, gure iniziatiba izan da, guk hiruon artean eta gure inguruko hurbiltzen ari zaizkigun independienteen artean ari gera pixkat lantzen, ezker ez abertzale horren inguruan behar delako, PSOEren ezkerraldean behar delako, nik uste dut instituzioerako jarrera bat eta ez dakit aukera elektoral bat ere bai, datorren urteko maiatzean sortatuko diren zean, eta nik uste dut gai hau eta beste asko jorratuko ditugunak hemendik aurrera, garrantzizkoak direla benetan gizarte bat solidarioagoa eta justuagoa eta benetako adizkidetasunean bizi nahi duen gizarte batentzako, ezta? Ez dakit, zuek antolatu duzuen ziklo hau, ez dakit, badagoen tesi zentral bat, ez dakit badagoen mezu nagusi bat bidali nahi diozuena gizarteari, Nafarroako eta Euskal Herriko jendarteari, edo, da bertzerik gabe, harremanetan jartzea, solasean jartzea gure jendartea ikusteko zer ateratzen den. Ez dakit zuek baduzuen postura bat horretan. Bai, gure postura oso argia da, eta nik uste dut Maixabilek erakusten duenarekin eta Antonio Duplak erakusten duenarekin bat dagoela, ez? Da memoria behar dela, gauzak jakin behar direla, sakondu behar direla, biktimen memorian eta biktimarioen memorian, eta ze jarrera hartu behar den hor, elkarbizitza bat berriro lortzeko, jakinda, noski, biolentziak ez daukala legitimaziorik gure gaurko munduan. Bestalde, ezberdin pentsatzen duena hiltzeak ez daukala inungo
ez dakit, onartezina dela, hori garbi dagoela, eta erreparazioa ere egin behar dela. Kaltea, suertatu den kaltea, violentziaren ondorioz, norbait arduratu behar dela horrek egin duenari, eta kalte hori onartu behar dela egin dela, ez da. Nik uste, 3 mezu horiek gure ardatz direla, eta benetan hori luzatu nahi dugu, eta horren inguruan erreflexioa eskaintzen dugu, ez da. Edurne, eta iduritzen zaizu posible dela Euskal Herriko Nafarroako bertze eremuetako jendartea heldua dela eta uste duzu posible izanen dela, elkar bizitza hori, erreparazio hori, zaila pentsatzen dut, komplikatua, ez da? Bai, oraindik gauza asko daude hor kunplitzeko, lehen esan dut, ez? Badago hor errelato heroiko bat oraindik ezker abertzalean eta gazte jendean eta bar, baina nik uste dut bidean egin beharra dagoela eta nire esperientzi pertsonalean hurbiltzeko modu asko daude eta benetan instituzioetan, adibidez Euskal Herria Bilduk egiten duen jarrera edo baikorra irutzen zait, oraindik ez, aurrera egiteko moduak badaudela eta elkartzeko halako balore zentral batzuetan ere badagoela, posibilitatea badagoela eta hor murgildu behar gerala lan horretan. Mil esker haunitz, Edurne, ez dakit azkeneko mezu bat edo eman nahi duzun, eman dituzu andana bat, baina, Nafarroako gaztei adibidez, mezu motz bat bidaltzekotan zer errango zenike? Entzuteko, ez? Aukerak daudenean, entzuteko, irakurtzeko eta idazten eta artelanetan egiten ari den guztia, hainbat eta hainbat gauza ikusten ditugu pelikuletan eta zinean, ez? Beste gerra batzutan eta beste violentzia batzuk kanpotikan etortzen zaizkigunak eta bertakoak ezagutzeko posibilitatea badagola orain eta ikasteko hor, ez? Aprobetxatzeko aukera hori. Hortxe Edurne Eginoren mezua, batzarreko kidea, erran bezala, gaur 7:00 medikuen eskolan solasaldi hori, eta baita ere, apirilaren 25-ean Mikel Zabaltzarekin, mil esker haunitz Edurne, eta, ea ongi ateratzen den. Eskerrik asko. Pasa gaitezen orai, Iruñerriko udaletako albisteak ikustera. Antxoainen, 75 urtetik gorako bizilagunentzako eta erretiratuentzako bingoa. Anima zaitez, Antxoaingo 75 urtetik gorako bizilagunentzako eta erretiratuentzako bingoan parte hartzera apirilaren 11-an, 6:30 eguneko zentro komunitarioan. 2022ko udalekoak lehen hezkuntza eta DBH-erako. Lagun arteko hizketa garatzea eta ongi pasatzea oso mesedegarria da gaitasun linguistiko eta sozialentzat. Eta aisialdiak garrantzi berezia du arlo horretan. Arangurenen, kale nagusian eta frontoi kalean obrak hasiko dituzte. Proiektu honen jarduketa eremua Mutiloa plazaren eta Mutiloako Aranguren ibarreko udaletxe berriaren inguruan egokitzen da. Eta kale nagusiaren hasiera eta frontoi kalea hartzen ditu. Horrek irisgarritasun baldintzak bermatuko ditu Mutiloa plazarekiko eta Ibaialde pasealekuarekiko loturan, frontoi kalearen luzapen gisa. Eta eraberean, etxebizitza atariko eta eremuko lokal publiko eta pribatuetarako irisgarritasun baldintzak hobetzea ahalbidetuko du. Ingurumeneko egitarau seniorra. Basoko hartzigarriak izanen da apirilak 5 Arangurenen. Andrea Martin Latxeak eskuliburu bat prestatu du eta hartaz mintzatuko zaigu. Errez eta errazak bildu ditu gure inguruko basalandareak nola hartzitu erakusteko, erabilera elikagarrietarako eta sendagarrietarako. Halaber, erakustaldi bat eginen du, behar bada errez eta horietako batek gure aurrekoen jakintza ekarriko digu gogora.
Joan den ostiralean, apirilaren batean, Barañaingo udalak Maria Lekunberri alkatearen bitartez, bai euskarari hitzarmena sinatu zuen Sach Fundazioko zuzendaria den Jose Ramon Olanorekin. Bi erakundeen arteko lankidetzarako udalerrian euskara sustatzeko eta erabiltzeko. Barañaingo udalak emakumeen aurkako indarkeriaren arloan modu koordinatuan jarduteko tokiko protokoloa garatzea onartu du. Eta horretarako udalerrien emakumeen aurkako indarkeriari buruzko diagnosia egiten hasi da. Bi esteka ahalbidetu ditu horretarako. Iruñean, Komiruñak zabalguneko merkatua berritzeko bigarren fasea lizitatuko du. Klimatizazioa eta elektrizitate hartuneak hobetuko dituena. Guztira, 866.241 euroko zenbatekoarekin proposamenak apirilaren 28 baino lehen aurkez daitezke kontratazio atarian. Nafarroako kontratazio atariak zabalguneko merkatua berritzeko proiektuen bigarren fasearen lizitazioen xehetasunak argitaratu ditu. Lizitazio horren barruan sartzen dira klimatizazio elementuen gaineko jarduketa, elektrizitate hartuneak berritzea eta beste jarduketa batzuk. Horien artean, kanpoko 5 postu egokitzea alokairua errazteko. Udal merkatuen kudeaketaz arduratzen den Komiruña sozietate publikoak deitutako lizitazioaren guztirako zenbatekoa 866.000 eurokoa da, eta proposamenak apirilaren 25 baino lehen aurkeztu beharko dira. 2030 komiteak gaurko bileran ezagutaraziko du Iruñako hiri agenda garatzeko tokiko itunaren proposamena. Udala, Foru Gobernua, unibertsitateak, merkatarien eta bizilagunen elkarteak eta beste 20 erakunde bildu dira. Diotenez, Iruñako udala 2018tik ari da gidatzen 2030 estrategia, Iruñako hiri agenda. Estrategia horrek bere gain hartzen ditu eta kontuan hartzen ditu Nazio Batuen 2030 agendaren garapen iraunkorrerako helburuak. Adostasuna funtsezko zutabetako bat izanik, beharrezkotzat jotzen da Iruñako hiri agendaren garapen aldeko tokiko ituna sinatzea. Inplikatutako eragile guztien borondatea eta konpromisoa islatzen duen dokumentua baita. Bai misioarekin, ikuspegiarekin eta balioekin, bai 2030erako estrategiaren helburu, bai eta Iruña 2030erako nahi den hiri eredua gehixeago hurbiltzen lagunduko duen proiektuaren garapena laguntzeko prestutasuna ere. Jende guztiarentzako ingurumen apirila. Iruñako udalaren udaberriko iraunkortasun eskolaren proposamenak hilabete honetan 4 tailer erakusketa bat eta hitzaldi bat, jostatzen azoka txiki bat, interpretazio ibilaldi bat eta bizikleta txokoa eskainiko dira. Azaltzen denez, apirilean hasiko da ingurumen hezkuntzako museoan udaberriko jasangarritasun eskola. Datozen 3 hilabeteetan eskaintza askotarikoa izango da berriro, edukiei, hartzailei eta ordutegiei dagokienez. Datorren asteartetik aurrera, museoak Arimarako begiradak argazki erakusketa hartuko du. Itziar Insausti, antropologo eta baso terapien gidarien mundu iraunkorreko baterantz. Erakusketak Himalaia eta Parmir mendietan bizi diren nomaden eta indigenen aberastasuna eta ingurunearekin duten harremana erakusten ditu. Mil esker gaur gurean egoteagatik, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.